Atzaldeon, gaur zaparrai goiz da atzalde eta bentsa atzaldin ere hemen izbatzukin banabilen da hala, beste bideotxo bat ingoet. Gordeta guztuko behintzet, ze esaten dugun eta ze esaten genituen jakiteko ondoreni geuzera da ez, geure kabuz sortutako era hontan sortutako izkerie eta ze kabuz eta ze joeratan ibiltzegean gora beran ertetzen dute beste hizkuntzek. Orduan bada jatorri bat du hizkuntziek jatorra eta zuzena eta gaina egokile giza harremanien. Eta ondorenien beste hizkuntzek jatortasun hori galdu dutenez, egin da hizkuntzi galdu, euskari galdu eta trakesten jun eta erabili ez egoki baten sortu die beste hizkuntzek. Eta batek esatezun bezala, jakin berda hizkuntze bile jakin berdie ikusteko jatorroien nundik noa etorzia keun, hitzena. Bi hizkuntze esan edo euskarie eta gure kasun gaur egun betxeta erderie, gaztelera ezautze dugu. Orduan, ikustia keu nundiken sortuteko hitzek izeti daukeben. Ze zorrera duten hitzoiek ikustia keu, ez? Eta, bueno, nik hemen izbatzu ipinitu dola ikusteko eguneroko gauzetan sortze hitzek eta egunerokun dago hori dana, ez? Lana bezala, lana eta lana. Zizan edu erderaz lana. Benetan ardiliekin noizotea lana, bakutxe batea bezala, noiz dan lan hori. Zea bezala, obi ez edotea obio, zer da obio? Hor dago, joko hortan daude hitzek, ez? Eta hemen ditut, zerrondatxoa egin da largo, lar, zezan edu lar. Luze esan edu larko, zeman luzeko dan largo. Eta arantza, antxa, arantza. Esan berda dago, joera hortan sortzen dien hitzek diela, ze joeratan. Benetako erabilerako joera horretan nolako gizeti aukeben hitzoiek. Luze, esan dugu ez, luz. Ke luz tiene eso? Ze luzera du horrek, ez? Barru biren artekuek. Luz, egun luzia, eta luze juten dana ez. Luz hori ere argitiken luzea, egunen luzetazunea. Jute zaigu, zatik erabileran egun luzidak argi asko. Gero beste hori joera baten da alderantziz jutei ez. Argilekin iteana da iluminar. Horre daukena da iluminar. Iluna bezala, luna, iluna o luna. Horrek ere, iluna dake ez, hitzorren esanaiek, lunaren esanaiek ere ilunatik datorkigu. Hor, beste aldera junte, beste alderantziz iluntasunetik beste da, euskira ez, sol. La fuerza solar. Baina solarrek esan nahi du, beste zerbait esan nahi du, solar. Zer da solar bat, solar? Solotik dator. Baitere, andar soloan, bakarrik, soluen lanien eotetik sortuteko hitzek. Ote dien, eta nik uste gertu daudela beste fantasioso kontuiotatik, baina benetan
bizimu hortatik, eguneroko hortatik sortzen dien lanetatik. Solo en el campo, euskaraz esan nahi du, eta erdera zer da, campo. Beak erakusten dugu, dentro, barru, campo, gero, bakutxek ikustiak itzoietan da, itxe da, hortxe hau da. Orduan ikustiak eta bakutxek atea, zeizetiak, zestak izetek, eta bueno, joko hortan, gauza askotan bat izetea iztiak. Eta beste zuten, beti jakin behar dugu, dala, egiten duen lana, dala ulermen gehiago izateko, eta hobeto ulertzeko nola bizi zien, eta nola bizitzin nahi deun. Gaur honin, kriston harri gehiago dagoela esatenik. Oixe, harrika ganta hartute daudela. Eta, bueno, igual bideratuko beha, baina, bueno, bitartin, kontu honen barrun, junberko dugu ez, kanpo izaten barrun. Barro, ze pasatzea barro daun lekutan, lokatza asko lekutan. Hankie barrur ezartzea la. Zenbait barruro, más barro. Más barro. Baita ere, barrenderuek ere, barren erabiben onena ez lurre, ez da baino, barren pasatzen dute. Baita ere, zulu egiten dan erramintzak egiten da barreno sartzeko, barrenadores, horiek da barrenea. Eta barrenein, juten da, berna sortzen da. Pernilek eta barrenak, perneras eta pierna, berna ezurrek, hortxe ditugu, baina beherago, gero azkenin gorago, badiru dila. Eta hori ikuste dut nundigen sortute kuedan. Beheraino jungea, hankapeaino, hankapien, zer dakeu, pie ere hor dakeu, hankapien. Nahi dune ikusi, nahiz de trabain batzuk ez dute ikusten. Beste batzuk ikusi ingute, gure hankapien zer den, hankapien hausiak egu. Dakeun harrika ontan hartuteko harrile beha. Baina, bueno, goraino junde, kabeza. Erre bateko, jauntxoietako batek eskatzezunin, kabeza, ze eskatzezun. A ber, norbaitik ateatzen. Ondo izan,